hasten gara saioaz. Eta, bueno, azkanian galdera batekin planteatu genduan saio hau, eta galdera hau dator batez be, ba, bueno, azkanengo urtietan, ba, ikastetxietatik kriston alegina egiten zagoze, ba, gaitasunan inguruan, buelta bat emoten, gaitasun mapa batzuk sortzen, gaitasun mapa horrek modu evolutibo baten, bueno, kokatzen, eta askok eta askok edo, bueno, behintzat gut dakiguna, ba, daukozue, eta gero zer pasaten da, ezta? Orduan, ba, gitxi gora bera saio hau, ba, hortik jungo da, bale? Orduan, zeuek jakitzeko, hor partekatuko doraz, bai, aurkezpenian PowerPoint baten da hon irudizak eta esaldizak eta guzti hori, eta gero, bitxartian, momentu batzutan nengo dutena da, mentimeter erabiliko dut, orduan jarriko dut QR kode bat, QR kode horrega sartuko zarie menti aplikazioan barruan, kode bat eskatuko dut zuen, pantailan jarritza eukiko dut, eta galdera batzuri erantzuna emoten jungo zarie, ba, pixkat, temperaturia hartzeko ba, zuen keskeri eta zuen inguruko ba, bueno, ba, galderak eta guzti hori, ezta? Bale? Orduan, hasiko gara ja, bueno, esan dakuak, mesedez kamara, horixe, mesedez kamara piztuta euki eta mikrofonuak amatauta edo itzalita, bale? Bai? Gustaten ja, nik hemen zaitxuek gehienok, baina askok eta asko daukozue kamaria amatata, ezta? Bueno, ni bakitxe feuan azela, baina, bueno, aguanta biharko zarie, ba, neure arpeizaz orduan, ni penai dut zuen arpei guztiak gustako jaten ikustia behintzat, hemen parte hartzen, momentu hontan, parte hartzen zaozen, 90 guztizon arpeiza behintzat, isena eta horrek, ba, ezagutzeko, ezta? Bale? Orduan, esan dakua txata zabalik egongo da, euskera zeingo dute saio guztia, eta gitxi gora bera ordu bete, ordu talaun inguru irauteko asmoa daukogu. Bale? Orduan, ja, hasten gara, bueno, galdera oneri erantzunez, ba, gustako jaten zuek beste galdera oneri erantzutia, bai? Eta galdera da, hauxe, nun dago gaur egun zuen mapa, edo zuen zikloko mapa, ezta? Eta horretarako, jarriko dotzuet, hemen dauko zuen menti.com sartzen basarie, hor dauko zuen kode bat, eta kode horrek, hori erabili biharrian, erabiltzen badozue, QR kode hori, ba, zuen telefono mugikorraz sartzeko, ba, eskertuko dotzuet galdera simple horreri erantzuteko. Eukiko duzuez 4 aukera, bai? Ontxe ipiniko dut, zeintzu 4 aukera dira zen, bale? Duan, sartuko sarie menti.com horretan, eukiko dozuez 4 galdera erantzuteke, eta mesedez, bueno, zintzotasunez erantzuna zuen mesedez galdera horreri, bale? Así que daukuzue QR kodia, bestela daukuzue menti.com sartu eta daukuzue zenbaki bat edo kode bat, bai? Eta mesedez erantzuten bazue, ba, asko eskertuko dut. Ia, 5 minitxu edo minitxu pare bat erantzuteko galdera. Bai, hor basaoz erantzuten, hor dagoz erantzun batzuk, karpeta baten erdi bukatuta eta gordeta dago, azken errebizioa iari txoten, gelditxuta dago, hasi barik, bai? Sartzen zaozien hori, ba, gaoz, galdera txikitsu bat eitzen, zuen gaitasun mapan inguruan, bai? Ia nun dagon, Vale? Igual baten batek, galdera horrek ja pasata dugoz, ezta? Eta, bueno, ba, beste erantzun posible bat egon lehike, ezta? Baina, bueno, itxi gora bera, abia puntu bat hartzeko, ba,
hemen dauko zuez galderak, bai? 80 pertsonatik itxi gora bera 74 edo erantzun dozue, da ma o meno, ikusten dana, edo ikusten dozuena da, bueno, batzut dauko zuela karpeta baten erdi bukatuta eta gordeta, beste batzut dauko zuela azken revisioiari itxoten zaozela, beste gitxi batzuk geldituta dauko zuela, eta beste batzuk hasi barik da zaoziela, egon leike beste taldetxu bat, ja bukatuta dagola eta erabiltzen zaoziela, ezta? Baina, bueno, holan itxiko dugu, bai? Bale? Bueno, aurkezpenera pasako naz, gitxi gora bera hau izango litzake usaina, orduan gehienok, karpeta baten dauko zu eta azkenengo revisioian zain zaoz, ezta? Bale? Aurkezpenera joango naz, bai? Eta pasauko naz, bale. Bale, claro, azkanian erantzunak ikusitza ez da, karpeta baten gordeta dago edo azkanengo revisioian zain ez da, zaoze eta, bueno, eske hain ondo dagoen da, ez duzuna ikutu behin ez da. Eta pasaleike olako noiz ipenian, guk amendik italentetik entzuten dugun esaldi bat, ez da. Ondiok ez dugu erabiltzen, oraindik ez dugu erabiltzen, apur bat fintzeko, ez da. Baina horrez, ze pasaleike, ez da. Pasaleike azkanian mapa hori edo dokumentu hori gelditzia santo grial baten modura, ez da. Goratzari Indiana Jones zibilizala santo grial baten bila, ez da. Bordun, santo grial bat bihurtzen da dokumentu hori diseinatuta dago, baina de momento ez ikuteko gordeta da, ezta? Eta guk, más o menos, imaginaten dugu olako leku baten gordeta egongo dala. Lukiko dagoela dokumentu izena, mapa, azkena, edo azkena bat, edo azkena bi, edo azkena hiru, edo azkena lau izinekua, definitibua, orain bai, 25, 26, más o menos olako izenak. Hainbat bertzino euki dau mapa horrek, ezin dugu bukatu honegaz, bai? Baina, bueno, lasaitzera gatoz, hemen inguruan gauzenok, ze, azkanian, dinotzuen mapa perfektua ez tozu topako sekula. Ez da sortu perfektua izateko. Baizik eta, erabilera bat emoteko sortuta dago, bai? Bale? Mesedez, mikrofonua sarratu, azkanengo torri zarienok, bai, eskerrik asko. Orduan, gaurko saioa izango da, zelan hasi algarien mapa hori sortzen, bale? Barkatu, sortzen ez, erabiltzen, bai? Ja, sortuta baldin badauko, gehienok karpeta baten, olako karpetatxu baten, edo bestela fintzeko momentuan, bueno, ez euki ikararik, ja erabiltzen hasia alzarilako, bai? Azkanian, esan dakua, ez da, karpeta baten gelditzen da, eta arazua ez da mapa euki edo ez euki, arazua da, adostasun batera heltzia mapa hori zelan erabili, bai? Orduan, gaurko saioan gitxi gora bera horren inguruan ibiliko gara. Azkanian, irakasle taldiak mapa hori sortu badau, irakasle taldiak mapa hori erabiltzeko euki behar dau plan bat. Adostasun batera heldu behar da, noiz, nola eta zelan erabiliko daben mapa hori, bale? Ze azkanian, dokumentua badago, itxoten gagoz, baina edo gelditxuta gagoz, ezta? Ze pasaten da, momentu horretan gelditzen bagara, ezta? Hor, erabaki batzuk hartu barik gelditzen bagara, ezta? Ze pasaleike, ze arrisku eukia lau? Bueno, bardin, oinarte funtzionau dugun modura jarraitzia, irakasle bakotxa beren bidetik jarraitzia, feedbackan inguruan horrek, ez izatia ikaskuntzarekiko koherentia, eta hausnarketa be, inungo fokorik ez eukitzia. Eta batez be, importantia, olako mapa bat espadauko, bai? Ikasliak ez dakiz zer dagoen entrenaten, edo zer dagoen ikasten. Orduan, gaur gitxi gora bera, ia lortzen badogu, saioa amaitzen danian, mapa horreri hautzaken du, hor karpeta horretan gordeta dagon mapa horreri hautzaken du,
batez be, gaitasunak eta adieslea gure eguneroko horretan erabiltzia lortu, batez be, gure begirada irakasle taldiak euki aldaben horren erabilerako estrategi bat adosten, edo behintzat minimo batzuk zeintzuk izan leiken, mapa horren erabilera erronketan txertatzen, orduan, gitxi gora bera, gustako izaten gaur, lau bost idea klabe zuek erutia mendik, bale? Orduan, esan dakua, sarrera moduan, eta nik lasaitxu nahi zaitxuet. Mezu bat bialdu nahi dut lasaia. Ikaskuntza emaitzak eta moduluak hor jarraitzen dade. Ez tirazun inora. Inora bestirazuan. Ez ditxu ordezkatzen mapak. Etxen da besana da, modulo eta ikaskuntzen maitz guztietatik mapa horrek dana lotzen dau. Bai? Orduan, amendik, tranquilidade bat bilatzen dutzuet. Eta animuak. Bai? Lasai egon modulutako ikaskuntza guztiak hor dago zela. Bale? Zaskanian, ikaskuntza emaitzak agintzen gaitxu, ikasi beharreko eta ebaluatu behar dugun hori. Bai? Kalifikazioian be ikaskuntza emaitzak diraz oinarri. Eta guzti hau arauditzi dator. Hainbat, dekretu hainbat araudi dagoz hori esaten da benak. Bai? Bai ebaluazioia eta bai kalifikazioia egon behar diraz oinarritxuta ikaskuntza emaitzetan. Bai? Claro, evidentemente ikaskuntza emaitza diraz modulun referentzia. Eta hau euki behar dugu begibistan. Baina, gaitasunak eta mapa guzti horrek, eta hor bazpilan dagozen lorpen adierazleak emoten gaitxuena da, ikaskuntzan ikasle bat zelan evoluzionatzen dagon. Bai? Ziklo ikuspegi batetik eta modulu desberdinen ikaskuntzak nahastu egiten ditu mapa horrek. Nahastu beharko luke. Bai? Hori da guk hemen italentetik bideratzen duguna eta zuen koordinatzaileekin lan egiten dugunean mensaje horrek bialtzen duguz. Bai? Bale? Azkanean mapak laguntzen gaituna da zehaztasun batera heltzen eta mapak laguntzen gaitu hobeto ebaluatzen. Guk uste dugu, eta hori da proposatzen duguna. Bale? Ze gehiago? Claro, eta hau zehaitxik. Urte batzuk dela hasi ginen, buelta bat emoten, ez gendulako fintzen, ez gendulako denok bardin ulertzen, ez gendulako ikastetxe batetik bestera desberdintasunak eguazalako batezbe eta inguruko aplikazio horretan eta ulermen horretan be bai. Orduan, pixkat guk pentsauen duan, olako ibilbide diseinatzia, etazin kontzeptu hori, etazin testu inguru hori hobeto antolatzeko. Eta karo, evidentemente, lehenengo irakasle taldia egongo litzake, zikloko irakasle talde modura pentsa biharko eban, eta gero datoz, gaitasunekin eta gaitasun mapagaz eta horren erabileragaz zerikusi dauko zen pausu desberdinak. Lehenengo eta bat, bigarren esango litzake, gaitasuna definitu, eta gero dauko ikaskuntza estrategia diseinau. Ze ibilbide eukiko daben gaitasun bakotxak, zelan feedbacka landuko dugun, zelan antolatuko dugun ikasle taldeka hobeto ikasteko, zelan hausnarketara bideratuko dugun, gero laugarrena esango litzake, zelan antolatuko dugu ikaskuntza guzti hori erronketan zehar, erronken diseinua bebai mapari begira egongo litzake, eta bukaeran zelan antolatuko genduan guzti horrekin kalifikazioia. Baina guzti honek dauko begirada bakar bat, bai? Begirada bakarra eta izango litzake batezbe ebaluazio formatiborako begirada izango litzake, bai? Ze batezbe klabia izango litzake gure gelako testu inguruan ebaluazio formatibua txertatzia. Eta ontsa sartuko naz gitxi gora bera guk zelan ulertzen dugun ebaluazio formatibua eta gure prestakuntzetan, gure bide laguntzan, gure saioetan, segaitxik nahi dugun eta zelan nahi gustako jakun gitxi gora bera ebaluazio formatiboa ulantzia zuen ikaslekin. Bale? Orduan, segaitxik izango litzake, azkanian helburua ebaluazio formatiboena izango litzake etengabeko bide laguntza prozesuan. Segaitxik,
ikaslieri ikaskuntza horrek garatzen laguntzen dutzelako, ikaskuntza bultzaten dabelako, eta batez be, ikaskuntza ebaluatu etxen dabelako. Ez da gelditzen zenbaki baten bakarrik, bai? Segaitxik, zer ikasi behar daben, argi euki behar dau, horretxik da ikaskuntza ibilbide bat, edo mapa bat, berak, konstiente izateko zer ikasten dagon, bai? Feedbacka partekatzeko eta antolatzeko plan bat eduki beharko dugu, mapa horren inguruan, bai? Zer gehiago, hausnarketa bebai bideratu beharko genduan mapa horren erabileran inguruan, eta guzti hori taldean zelan antolatu beharko genduan. Orduan, ebaluazio formatiboan aurrerantz nahi badoguen, batez be, antolatu beharko genduan honako ibilbide hau, bale? Alde batetik, mapa bat eduki beharko genduan, edo gaitasun batzu zerrendatuta, edo ikaskuntza batzu zerrendatuta, horren lanketan evidentzi batzuk edukiko genduzan, bai ikasliak eta bai gupe bai, horrek emoten gaitxu aukera feedbacka partekatzeko ikasliekin, ze aukera gehiago emoten gaitxu ikaslia ikasi beharreko edo mapa horren inguruko hausnarketa baten txertatzeko, honek konpromiso batzutara bideratzen dau, eta barriro ekintza barrila sortuko litzake mapa horren inguruan. Orduan, hasiera baten, eukiko genduan, zer ikasten dagon argi. Eta hori esaten nahi, horrek mapak esaten gaitxu zer ikasten dagon, eta zer ikasi behar daben. Eta norantz jun behar dan. Bale? Ze azkanian, gero, independientemente ze tresna erabili, guzti hau antolatzeko, bai? Edo rubrika evolutibo batzuk, edo feedback antolatuta, edo portfolio bat, edo karpeta batzuk, edo gune individual batzuk, edo autobalazioak. Gitxi gora bera, gure buruan egon behar dana da, ebaluazio formatiboa sistema bat, bai? Eta hau taldian nolabait antolatu beharko genduan. Taldian nahi dut esan, irakasle taldiak bardin funtzionateko, bai? Bale? Azkanian, klabia dana, ikaslia denpora guztian gure bide laguntza hori eskura eukitzia, bai? Hori da klabia, bai? Orduan, amendik, más o menos beste galderatxu bat eingo dotzuet, bai? Zein hitzek deskribatzen dau, hobekien gaur eguneko zure ebaluatzeko modua, bai? Barreiro sartu menti.comen, bai? Eta, emongo dutzat, bigarren galderiari. Hitz bat eskatzen dutzuet, bale? Klasikua, tradizionala, formatibua, estrategia egonkortzen, betikua, hori betikua. Tradizionala, errubrika. Animo, ekipo. Bai, QR-ia ipintzeko esan nabe. Hemen QR-ia, bai, katu. Sartu nahi da benentzat, hemen dakuzo QR-ia barriro, bai? Hale? Edo bat edo bestia erabili aldozu. Erabili aldozu QR-ia, edo bestela, menti.com, eta kodigo hori, bale?
Kai, por cierto, nervizuak inda honeaz dana, zaztu jate nire burua orkestia. Parkatuko nazue, bai? Eneko hitz esatik anaz, italenten lan egiten dut, eta, bueno, gaurko pizkat zuen bidelaguna izango naz, eta gaitasun mapan inguruan, ba, alik eta, ba, bueno, gure editzia edo gure ikuspuntua, ba, alegin dukunaz bideratzen, bale? Ba, goiaz, geldi-geldika, badaoz nabarmentzen batzuk, errubrika, betikua, tradizionala, errubrika eta feedback, motza, ez oso jasangarria da astuna, popurri, evolutibua, formatiborantz, bueno. Guk nahi duguna da, pixkat, zuek desberdintzia bat ezbe, ebaluazio formatiboak zer eskaintzen, guri barik ikasliari zer eskaintzen dutzen, bai? Eta, ez dakit, tradizional eta betiko horregaz, sumatibua nahi duzuen esan, igual izan lehike, kalifikazioarantz bideratukutakoa, edo, bueno, argituko dugu geldi-geldika zelandoian, bale? 71 erantzut daoz, 102 pertsona zaoze, animo, venga. Gitxi gora bera, ustezat, berba bat hori pini duzuna, bueno, bai, askotan hori izaten da, ez da, gure ebaluazioan inguruko esaldiza, ez da, izaten da, ez da. Ikaste irakaste jarraitua, bai, bueno, kontinua izan behar dabe, bai, ez da? Prozesua, bueno, hor gelditzen da, gitxi gora bera, ez da mobi duten, naiz da, 102 pertsona egon sartuta gure mentin, 72 erantzun duzue, orduan aurrerantz jungo naz, bai? Jarriko dut aurkezpena barriro, epa, ez. Vale. Orduan aurrerantz jarraituko dut. Vale. Orduan, karo, horri ikusten berbetan, hor agertu diesen hitzetan ikusi leike, ba, bueno, ebaluazio prozesua badagola, berba batzu tradizionala dala, edo olako berbak, ez da? Badaoz beste batzu, ba, formatiborantz, ba, euren bidia edo euren estrategia daukela bideratuta, baina guk gitxi gora bera nahi duguna esan da formatibo baterantz prozesu hori bideratu nahi badugu, hiru lau gauza klabe euki behar dituz gure ebaluazio prozesu horrek. Alde batetik, ikaskuntza zer ikasi behar da hori biztaratuen behar da, ikaslia jakinen behar dau, eta hor adibidez gure ikaskuntza edo gure ikaskuntza ibilbide horrek edo mapak hori emoten gaitxu, biztaratu eken dau. Eta ganera, biztaratu eken dabena da oso zehatz. Gutaku, gaitasun batzuk, eta gero daukuz lorpen, hainbat lorpen adiazle, gaitasun bako txeko, mailakatuta, antolatuta modu konkretu baten, baina hor dagoz. Orduan, hori da ebaluazio formatibo prozesu batek eskatzen dabena. Ikasliak zer ikasi behar daben, argi euki behar dau, orduan ikaskuntza hori, ikasi beharreko hori, biztan egon behar da. Gero, hori ebaluatu behar da. Ez hori ikasteko zeregina, baizik eta ikaskuntza hori ikasi dan edo ez, ebaluatuen behar da. Ez la tarea, no la tarea, ez zeregina, baizik eta ikaskuntza hori lortu dan edo ez, ebaluatu beharko litzake. Eta horretaz ganera, ikaskuntza horrekiko feedbacka jason beharko ban. Edo partekatu beharko gendun beragaz. Eta inkluso ikaskuntza horrekiko hausnarketa batean beharko litzake. Ez ikaskuntza hori lortzeko indaben pieza, txostena,
aurkezpena, o lo que sea, bai? Horrek emoten gaitxu informazioa ikaskuntza hori lortu dan edo ez, bale? Orduan, horretarako bihar duguna da, irakasle taldean estrategi bat edo plan bat, bai? Zetako, hori nolabait antolatuta egoteko danok bardin jokatzeko, eta ikasliak modu konkretu horretan ikasteko, bale? Azkanian, hainbat gauza daukoguz, bai? Eta ereduan ebaluazio ikuspegi hori antolatzen laguntzen da benak, hainbat erremintza, hainbat tresna daukoguz, alde batetik daukogu ikaskuntza ibilbide bat, dauku feedback eta autoko eta guzti horrek, hausnarketa desberdina daukoguz, konpromisuak daukoguz, alkarrekin ikasten dagoz, baina guzti hori da ikaslia beren ikaskuntzan protagonista izateko. Hori da guk ulertzen duen modura eta ereduan ebaluazio bat. Bai? Ebaluazio horrek nolabait hainbat elementu eduki beharko luke. Baina guzti hau antolatzeko behar duguna da plan bat eta bakarka ezin duguen, ze azkanian nolabait sistematizatuen behar dugu guzti hori. Ikasgelan gertatzen den dinamika hori nolabait sistematikoki alegindu behar gara etxen. Erronka guztietan, edo ziklo bai lehenengo mailan eta bai bigarren mailan, bai? Azkanian, ikaslientzako, bai adibidez feedbacka edo hausnarketa, berentzako rutina bat izatia daukola, bai? Inkluso erronka berabe, bai? Erronka be, hainbat aldiz errepikatzen badugu, berentzako rutina bat bihurtzen dugu, bai? Eta batez be, nolabait estrategi bat eduki behar dugu, irakasle konkretu baten menpe esegoteko hau dana. Batez be, kontinuidade jarraitasun bat egoteko. Ez izatia daukola, irakasle baten pedrada bat, edo irakasle bat oso ondo moldatzen da guztia antolatzen, baina gero inok ez dutzo jarraitzen, bai? Orduan, adostutako zeo zer izan beharko litzake estrategi hau, bai? Orduan, karo, guk ikusten dugu estrategi hau hainbat foku desberdinetan antolatuta, bai? Bat, irakasle taldiak antolatutako estrategi bata edo plan bata, eta daukoguz erronkako fokua, kursoko fokua, lehenengo mailako eta bigarren mailako fokua, eta zikloko fokua, bai? Foku desberdin horrek, bai, antolaketa edo erabilera desberdinak eukilitzakez. Baina, batez be, gure eguneroko erabilera hori erronkak emoten gaitxuz, bai? Orduan, guzti hau danok erronka guztietan lortzen badugu modu berdinian aplikatzen jutia, estrategi hori nolabait gure gelara eta sistematikoki rutina bat bihurtzen dugu, bai? Bai, ikasturtian, bai zikluan eta bai batez be erronka guztietan, bale? Azkanian, estrategi horrek laguntzen gaitzu ikaskuntza hori antolatzeko. Eta honek, etxen dabena da, alde batetik, norantz goia zen, mapa horrek adierazten gaitzu norantz goia zen informazio hori, bai? Zeinekin eta zelan ikaskuntza kolaboratiboak emoten gaitzu, eta gero, feedbackak eta hausnarketak beti be mapa horren kontra lan egiten badugu, esaten gaitzue, nun gauden eta zelan jarraitzu, eta zer eta nola ikasi dugun hausnarketak erabilitza, bai? Orduan, guzti hau nolabait antolatu enbiar dugu, nolabait biztaratu enbiar dugu gure eguneroko horretan, bale? Orduan, guazen, gitxi gora bera pintzelada batzuk hartzen, eguneroko horretan zelan txertatu genezake bai mapa, bai hausnarketa, bai feedbacka, bai estrategi hori gaurrena sartuko ikaskuntza kolaboratiboagaz, baina presente eduki behar dugu gure eta ereduan eguneroko horretan ikasliak alkarregaz ikasteko hori nolabait antolatuta eduki behar dugula. Gure estrategian parte da ikasliak alkarregaz ikastia, bai? Baina gaur zentrako nazena da mapa hori, bai? 3 foko horretan, biztaratzian, feedbackian eta batez be
hausnarketan, zelan minimamente gauza txiki batzuk egin da, zelan txertatu gure egunerokuan. Bale? Bueno, orduan, sartuko naz lehenengo fokuak. Bale? Nik daukat, mapia daukat, einda daukat. Bale? Orduan, lehenengo gauzarik importantiena da, dana batera ez. Osa, ikasliari lehenengo egunetik dana batera ez emon. Osa, aukeratu fokua, aukeratu zuma, lehenengo hain zuma. Lehenengo egunetik hainbat gaitasun eta hainbat adierazle ikusten baditzu, igual, atzera botaleke ikaslia. Orduan, hori nolabait, bueno, adibidez, erronka zero bat egin duzuenian, igual bakarrik gaitasunak biztaratu. Ez hartu gaitasun horretan dagozen lorpen adierazle horretan. Fokua, alik eta simpliena eta alik eta ikasliak ulertzeko jarri behar dozue. Ze garo, barkatu. Ze mapa osua ipintzen badugu ikaslia beldurtuengo da. Eta esaten botzau, dana da importantia, hori mensajia da, un poco atzera botateku ez da. Dana bada importantia, eze besta importantia, bai? Ulertzen, orduan, ikasliak argi euki bihar dau, bai? Zer ikasi bihar da ben. Orduan, espadotzau informaten, espadogu une oro zer ikasi behar dugun hori argi ipintzen, galduta egon leike, bai? Eta beste olako hobeto ezein, eitzen dugun guztizari zenbaki hori ez jarri, bai? Zaskanian, bueno, gukaben, italenten, hainbat irakurketa, hainbat ikasketa egin doguz, eta batez be ikasketa horrek esaten dabena da, zenbaki bat ipintzen dugun momentuan, edo zenbaki bateaz lan eitzen dugun momentuan, ikaslia beste guztiari iztotzola kasurik eitzen. Bai? Imaginau, zenbaki bat jartzen dugun momentuan, bai? Ikasliak ez daki zenbaki horren azpizan zer dagon. Jartzen badoguz bizak, zenbaki bat eta komentario bat zenbaki horren inguruan, bai informazio gehiago dauko. Baina ikasliak gelditzuko da denbora guztian zenbakio, eta nik zenota daukat, horregaz. Baina, alegintzen bagara, esaldi txiki edo xume batzuk ipintzen, zenbakiri jarri gabe, ikaslientzako hobeto da. Eta batez be, lorpen adierazle eta gaitasunen inguruko komentarizuak edo esaldizak. Azkanian, hori izan behar da, gutzako elkarrizketarako tresna bat. Bai? Mapa hori, foku aukeratuta, batez be, erronka honetan ze ikasten gagoz azaleratuta, zeregin hau eitzen nagonian, pieza bat eitzen nagonian, soldadura bat eitzen nagonian, zer ikasten nagon argi jarrita, zeri erantzuten nagon praktika honeaz, zeri erantzuten nago azterketa honegaz, batez be, emoten gaitxuna aukeria ikaskuntzan inguruko elkarrizketa hori eukitzen ikasliagaz. Presente baldin badauku mapa enfokauta badauku gauza gutxi batzutan, baldin badauku elkarrizketa hori ardatz gauza konkretu horretan, bai, adibidez, panel txiki baten, edo postikak pinitxa, edo gelara sartzen gari momentuan, gaur honen inguruan hariko gara, ez zeregin hau ingo dugu, baizik eta adierazle eta gaitasun honen inguruan lan ingo dugu, bai? Edo portfolio baten inguruan, portfolio baten izaten zau jartzeko, edo set tresna erabiltzen dugula, edo Moodleen jartzen dugula gaitasunak eta adierazleak, guzti hori nolabait azaleratu den behar dugu gure mapa erabiltzeko, bai? Karo, gogoratu, hasieran esan dugun galdera. Mapa daukat eta orain zer? Helburua da azaleratzia mapa horretan agertzen dana. Helburua da ikasliak erabiltzia. Eta helburua da irakasliak elkarrizketa horretan, ikasliaz euki bihar dain eguneroko horretan, mapa horretan agertzen den ikaskuntza hori presente eukitzia. Bai? Ze azkanian, mapa ez da checklist bat, lortu dut ez lortu. Igual batzutan bai izan leike. Mapak esaten gaitzuna da, nun gauzen eta norantz goia zen. Bai? Eta batez belen esan dakua. Mapak ez dau zenbaki bat ipintzen.
ikaskuntza bateri zentzua emoten dotzo, bai? Gero etorriko da nota. Bitartian, baten bat aipatu dozu, ez da? Ebaluazio kontinuo, ebaluazio formatibo, ikaskuntzari zentzua emoten dotzo guzti honek. Eta mapa da ardatza. Biztaratuen behar dugu ikasliak ikasten dagona. Ikasliak jakiteko zer ikasten dagon, ez dakiz zer praktika edo ez dakiz zer ekintza inda. Bale? Zer gehiago? Zer aldo guein, gitxi gora bera mapa bat dauko unian. Mapa horregaz, aldoguna da, zer ikasi behar dugun argitxu, aurreko ezagutzekin, imaginau, erdi mailati datorrela eta goi mailara heltzen dala, zuek goi mailako ziklo bateko irakaslia basarie, bueno, lotura horrek egin aldo zuez mapa barri horregaz, edo ezagutza barri horrek zeintzuk izan lehikezen argitxu aldo zugez, edo ekiz zeregin etxen dagozen momentuan mapa horregaz zentrau aldo zue, edo relazionau aldo zue, edo mapa horretan agertzen dira zen lorpen minimua zeintzu dizen aldo zue adostu, edo biztaratu, edo mapa horretan adierazlikin lanian eta gaitasunekin lanian basagoze, bai, zelan doian lortu ez lortu, badoia ez doia elkarrizketa hor erabiltzen, bai? Orduan, estrategi horretan hainbat gauza egon aldiraz. Zeinekin hasi alda? Nik uste dut danakin hasi aldala. Baina batez be, lehenengua argiten baduzue zer ikasi behar dan. Eta gero zereginekin, egin behar dituen zereginekin lotzen badabe eurek, eta gero jarraipen hori egiten badozue ikasliekin, bueno, minimo horrek izaldeik ez maparen erabilera gure estrategizan barruan, bale? Eta azkanian, mapak, lehen esan dut, ezta? Zer behitxu behar dugun argitzen laguntzen gaitxu, ezta? Eta emango zuet, pista batzuk zelan egin aldo zuen da adibide txikitsu bat ipiniko dut, bai? Abia puntu bat euki behar dozue, eta abia puntua zein izango litzake? Pues mapa daukoz gaitasunak, eta mapa daukoz lorpen adierazliak, bale? Hori izango litzake abia puntu bat. Mapa horrek gero bitartian erabiltzenago momentuan, hainbat gauza ingo dozuez. Eta hainbat informazio jasoko dozue, bai? Eta gero, informazio horren arabera, ikaslia zelan doian bideratuko dozue. Zelan doian, edo ikusiko dozue, edo eurek esango dozue, bai? Erakusten dotzuet. Zein izango litzake abia puntua? Adierazle bat, bai? Kasu hontan, adierazle bat aukeratu dut, ziklo batekua, bai? Por ejemplo, hau izan leike, mantenimientoko instalazioen ziklo batekua, adierazlia da, instalazioaren egoera evidentzietan oinarrituta aztertzen dau, bai? Orduan, ikasliak prozesuan ziar, hainbat evidentzia sortzen jungo da, bai? Evidentzia horrek informazio emango dotzue adierazle horren inguruan, bai? Ez dinotanak enbiar dizenik. Baina horre eukiko dozue hainbat evidentzia ikasliak zelan doian adierazle horrekiko, bai? Eta gero, zuek, elkarrizketa horretan, engo dozuena da, bueno, neurketa bat inozu, baina ez dozu interpretau, porque azkanian azterketa bat dago, fijaten basarie aditzian, lotura eken hasi zara, baina ez daki zer, interpretazioa sendotzen hasi zara, porque azkanian evidentzi batzu dauko guz, egoera batek emoten gaitxun informazioa, eta gero azterketa baten biozu, ez daki zer etxeko, bai? Orduan, guk ebaluatzen duguna da adierazlia. Adierazle horretan zelan doian, bai? Bale? Orduan, gitxi gora bera hau izango litzake prozesua adierazle baten erabileran, bai? Claro, zer dator gero? Lehen berdez, hor, behaketa formatibo horretan nizaiatu naz, bueno, gitxi gora berako feedback harin bat partekatzen, ezta? Baina, karo, ikasliak hasiera baten guk bakarrik etxen badugu, bigarren azaltzen da esaldi hori, bai? Feedback hori partekatzen badugu, inolako ikaslia jakin barik zertarako dan feedback hori, eta zelan landuko dan beragaz eta ikasle taldiagaz,
igual gelditzuko litzake hankamots, bai? Bale? Orduan, irakasle taldian estrategia baten egon beharko litzake. Feedbacka zelan partekatuko da ikasliagaz, bai? Zeinekin goda da guzti hori, eta zer ingo dugun ikaslia konturatzeko feedbacka zetako dan, eta zelan antolatuta jungo dan, bai? Orduan, estrategi edo plan horren barruan, bat esan dugu mapan erabilera on beharko litzakela, bai? Lehen aipatu dugu modura, eta gero dagona feedbackan inguruko antolakuntza edo estrategi hori, bai? Ze, karo, azten bagara, oinarte guk, eta esango dugu guk, ni bet artian sartzen nazelako, bai? Feedbacka lantzen gendunean, ikasliekin, eta lantzen dugunean, olako gauza batzuk ikusten izan duguz, ia sonaten dut zuen, bai? Bale? Adibidez, gure feedbackak, imaginau irakasle taldia garila, eta gure feedbackak olakuak zirian. Ondo, segiolan, edo hobetu egin behar dozu, edo berrikusi, edo sakondu, gehiago, edo ez dago gaizki, edo buelta bat emon, edo, hau da, esaldi mitiko bat, zu jakingo dozu, nun hobetu behar dozu. Karo, azkanian, guzti honek holan telegrama modura ikasliari esan da, ostras, niri esaten banabe olako esaldi batzuk, nik ez dakiz nun kolpe bioten eta edo nun enbiar duten. Orduan, guzti hori mapa horrian eukitza, ni baldin badaukat aurretik landutako adierazle hori, bai? Eta esaldi honek baldin badaukaraz, ostras, pues igual ez dakitz nun hobetu bihar duten. Orduan, guk pixkat feedbacka hori norantz bideratu beharko litzake, mapa eskutan euki, eta mapa horren kontra gutaukoun evidentzi horren inguruan, bai? Adibidez, ondo segi horrela, sarrera argi bat egin dau, ez dakizelako txostenian, mantendu hori, edo ideia nagusia dago, ez dakizere dokumentu bat, baina argizago ipini, edo ondorizua behitxu doguz txosten horretan, baina berrantolatuen behar dozuz, ez berrikusi esan da. Edo, sakondu gehiago, esan biharrian, mesedez, adibide batzuk gehitxu aldozuz adierazle horren inguruan, bai? Edo pizkat, karo, zehaztasun baten bilagoiaz feedback horretan. Ze batez be, nik edo nire irakasle taldiak zer ikusi daben evidentziekin lotu bihar duguz. Evidentzia horrek informazio emoten abe. Izan leke, txosten bat, pieza bat, hausnarketa bat, behaketa bat, horrek emoten hau evidentzia. Ze hartuko, informazio hori hartuko dut, eta adierazle bategaz lotuko dut. Bai? Adierazle hori izan leke lehen aipatutako hori. Eta gero, ikaslia bideratu beharko neban, urrengo pausua zein dan. Orduan, gitxi gora bera feedbacka olako bide batetik antolatzia pizka proposatzen dugu. Bale? Ze, guk ikusi dugun arabera, feedbackak daukoz hainbat estadio edo hainbat feedback mota dagoz. Eta hartuko dut barriro lehengo adierazle bardina. Bale? Orduan, feedbackian dagoz hiru maila. Feedbacka izan alda eindako zeiregin baten, bai? Feedbacka izan alda jarraitutako prozesu baten inguruan, bai? Ikaskuntza prozesua adibidez. Edo, autorregulazio edo ikaslea bideratu urrengo pausura edo norberak nundik edo zelan ikasi daben, bai? Eta bakotxetik adibide batzuk jarriko doraz, bai? Bale? Gogoratu, aurkezpen hau jarriko dugula eskuragarri, gaurko horregaz batera, bale? Orduan zuek nahi dozunean, aurkezpena deskargatzeko aukera eukiko dozue, eta bideua be grabata gildituko da, bale? Orduan, jungonaz, zereginera begira. Fija zaitxeze, ni denbora guztian nago erantzuten, nire feedbackagaz, goiko adierazle horreri, bai? Orduan, eindako zerbaitekin relazionatzen badot, evidentziak identifikatu dozuz, baina azterketa, egin dozun analizi hori azalekua da, bai?
beti instalazioen egoera evidentzietan oinarrituta aztertzen du adierazle horreri erantzuten. Edo, evidentziak erabili dituzu, baina ez dira ondoriekin lotzen. Osea, ondoriorik ez dagolako, edo igual ez dagola relazionorik, bai? Hau da, eindako zerbaitekin, bai? Imaginau, txosten bat egin dabela, edo informe bat egin dabela, edo dosier bat egin dabela, lo que sea, bale? Guazen prozesu horretan, bai? Hori adierazle hori, prozesu baten zelan ikusiko litzake, edo prozesuko feedbacka zelan izango litzake. Bigarrena ez dugunaz adibidez. Azterketa egiterakoan urrats argia jarraitu dozuz, identifikatu dozu, analizatu dozu, eta ondorioak daukozuz, bai? Horrek, prozesu bat erabili dabela esan nahi dau. Eta ikaslia, olako esaldi bateaz, konstiente, etxen badugu, prozesu bat jarraitu dabela, ikasteko, berentzako, urrengo baten barriroen bihar badau, prozesu hori jarraituko dau. Bai? Bale? Jungonaz, autorregulazioa, bai? Beti be, goiko adierazleen inguruan. Ze evidentzik falta zaizkizu azterketa osatzeko, bai? Ja ikaslia pentsaten eta ja hausnartzen jartzen dut galdera horrekin, bai? Eta hau feedbacka da, bai? Oso gorengo mailako feedbacka da. Baina hau be, nolabait aurretik antolatuta badaukogu, beti be, adierazle horren inguruan, ikasliak sakonago edo bere ikaskuntza, bai, edo zein egoeratan aplikatu ahal izangul eban, bai? Edo bestela hirugarren, zer egingo zenuke berriz aztertzeko emaitza sendoago lortzeko, bai? Osea, pixka pentsaten nipintzen dugu ikaslia gure galdera horregaz, bai? Eta hau be, feedbacka izango litzake. Oinarte, gure feedbacka jondiraz, lehenengua eta bigarrenan artian. Edo zereginan eta prozesuan bitxartian. Ondo dago, bai? Posible bada, jarraitu horrela, bale? Baina, jakin deizuen, badagola beste feedback mota bat, ondinok eta askoz be, ikaskuntzan zentrauago eta askoz be, sakonago izan lehikela ikaskuntza hori, bale? Azkanian, ikusten badozu errelazioia mapak badauku presente guzti hau antolatzeko orduan, bai? Feedbacka oso zuzena da mapa horren kontra, bai? Maparik ez badaukogu iritzi bat izango litzake feedbacka. Baina mapiagaz azkanian ikaslia orienta hoitzen dugu adierazletara eta gaitasunetara. Azkanian gure antolakuntza horretan, gaitasuna daukogu eta adierazleak sailkatuta hainbat mailatan, bale? Jarraitzen dut, bai? Barriro sartuko gara mentin, bai? Eta galdera bat bidaltzen dut zuet. Zer falta zaizu gehien feedbackian? Eta hainbat erantzun eukiko dozuez, bai? Barriro hartun QR-ia, bai? Eta biztaratuko dut hori. Zuen permisuaz urpizkaterakot, bai? Zelan goiaz, bai? Ondo bagoiaz, ipini olako hor dago zuen reakzionez, agertzen da ipini holan. Txarto bagoiaz ipini hor dago beste emotikono bat dola. Ondo goiaz? Batzutan ez dakit pantailiari begira nago eta zuen arpeixak ikusten dola ez dakit zelan doian asuntua. Igual, ez dut zuizten? Urrengo galdera, bai, parkatu, bai, arrazoia dauko zue. Amen doia, urrengo galdera, amen. Zer falta zaizu gehien feedbackian? Zehaztasuna, unegokiak, denbora, ikasliak ulertzea.
Bai, parkatu, neuke ez dozaten mona aurrerantz, bai? Vale, entre que ura eraten eban eta guzti horregaz, junjat. Ánimo, pues. Vale, kodea jarriko du barriro, bai? Kodea. Osuz, ordu batak eta bost. Ostra, berba etxendo, pa. La madre del cordero. Enaz konturatu. No, askorik ez da falta amaitzeko, Vale? Osa, ez bezikaratu. Ma o menos beste 10 bat minitxu edo izango diraz, bai? Vale? Zaitxuen nahi hau bizau. Vale? Bueno, banoia barriro. Hola, buenas. Haupa? Haupa esan? Sí. Bai esan? Eso es. Sí, varias cosas. Teníamos un par de lamas estropeadas y luego que Baten bat, mikrofonua zabalik itxi dau, eta beren intimidadia kontaten ibili da, danon aurrian. Bueno, norret esan. Bueno, evidentemente, claro, guk erantzun honek ipini gendu zanean, batez be, claro, batez be nahi genduan, alde batetik, zue konturatzia, askanian, mapa referentzi badaukogu, ja, zehaztasun bat eukiko genduan, bai? Mapa hori nolabait, erabilera antolatuta badaukogu, feedbacka zeinunetan eta ikaslientzako zein dan unegoki aukeratuta, bueno, hobeto izango litzak, ezta? Baina, karo, askotan falta jakuna da denbora, bai? Denbora, karo, ikasliekin gaoz oro, baina, batez be guk nahi duguna da guzti hau bideratu, irakasle talde modura pentsaten badozue, denbora hori nolabait antolatu daitekela, bai? Bale? Orduan, pixkat, begirada hori, ez zuen irakasle edo zuen modulorantz bakarrik jartzia, baizik eta jartzen badozue irakasle taldian mesedetan, nik pentsatzen dut, edo gu pentsatzen dugu, feedbackan falta jatzun hori, bai, hobeto konbensako litzakela. Eta batez be, importante, ikaslia lortzen badugu feedbacka, zer lortu nahi dugun feedbackagaz, bai, askoz be, errezago izango litzake guzti hau antolatzia eta erabiltzia, bale? Pasako naz, aurkezpenera, bale, eta guazen irugarren patara, goratzen zari, ezta? Daukuguna da, gure estrategizan antolatu beharreko hainbat gauza, ezta? Kaskuntza kolaboratibua, dauku mapan erabilera, mapa hori erabili behar dugu, feedbacka gitxi gora bera maparen kontra zelan bideratu más o menos antolatu dezakegu, baina hausnarketa bebai, lortu nahi duguna da ikasliak hausnartzia, bai? Ez hausnarketa baten, no sé, azkanian gutakun bi ikasturte horretan hausnarketan profesionalak ez dira izango. Baina fokua ondo ipintzen badugu, zer ikasi daben hobeto landuko dau ikasliak, bai? Bale? Ze azkanian, guk ikaslia hausnartzen jartzen dugun momentuan, olako esaldizak ikusi aldiraz, ez da? Batez behi idatzizak, ez da? Bai? Bueno, hasieran zaila izan da, baina asko ikasi dut, horrek diraz ikaslien hausnarketak, por ejemplo, edo oso gustora aritu naz, edo lan hona egin dut, edo taldian egin dugu, edo urrenguan hobeto ingo dugu, bai? Olako hausnarketak, foku gabeko hausnarketak daukoguz ikasliekin, bai? Bale? Baina lortzen badugu
beste honentarantz bideratzia, bai, batez be galdera orokorra saigestuta, eta batez be ze adierazlen kontra hausnartzia, horrek emoten gatxua aukera adierazle horren inguruan, bai, adibidez, nola erakutsi dezakezu adierazlea lortu dozula. Bai? Ikaslia hausnartzia zerbait egin dabela hori lortzeko. Eta guk hori bideratu dugula. Bai? Orduan, ikasliak egindako horretan eta lortu beharreko horretakin lotzen badugu, askoz behobeto. Evidentzi batzuk informazio emongo gaitxue, zeren inguruan, adierazle horren inguruan, edo gaitxasun horren inguruan. Bai? Zehaitxik esaten dau lortu dabela edo ez daben lortu, hortara bideratu dugun. Hobekuntza bat egindako horretara bideratzen badugu, edo proposamen bat egin aldugu, edo auto edo ebaluazio batera bideratzen badugu, bai, nik edo nire taldekide batek, bai, horrek pentsarazten dotzo, edo hausnartzen jartzen dugu. Ez modu orokor baten, beste hor naranja agertzen dan hori, baizik eta oso zentralizauta adierazle eta gaitxasun konkretu batzutan. Bale? Eta batez be, lehen esan dakua, feedbackaz pasaten dan bardina, pasaten da hausnarketagaz. Espadugu kultura hori sortzen, espadak ikasliak zertako gaozen guztia hauetzen, bai, alperrita ikaslia hausnarketa konstante edo hausnarketa batzutan eragitxia. Ze ikasliak, igual esan aldotzu, nire kantzauna hausnartzen ez da, bai? Baina espadaki zertarako dan, kultura hori espaldin badauko, guk espadugu sortzen edo generaten hausnarketa kultura hori, bai, alperri gabiz, bai? Orduan, igual lehengo, hasierako erronketan, bai, feedbackaz pasaten dan modura, lortu behar duguna da feedback eta hausnarketa kultura hori sortu. Beti be, ikasi beharreko horren inguruan, bai? Gero eragiteko feedbacka, gero eragiteko hausnarketa, urrengo erronka eta, adibidez, lehengo maila maldin badago, bigarren mailako funtzionamento eta dinamizazio horretan, bai? Bale? Zekaro, guk hausnarketa pizka zentzua emonai badotzagu, bai? Hausnarketari mapiagaz zer egin beharko genduan? Ba, galdera konkretu batzuk, bai? Imagina hau, lehen hartu dugun adierazlia, bai? Zelan izan da, buruz ez dakit, buelta noia, Bale? Instalazioen egoera evidentzietan oinarrituta aztertzen du, bai? Nik ikaslia, esan ordez, hausnartu ikasitakuan inguruan, nire galdera izango litzake, galdera on bat izango litzake. Ze evidentzietan oinarritu zara instalazioen egoera aztertzeko, bai? Zer konkretua, ze datu erabili dozu, eta olako galderakin, bai? Hor ja pentsaten ipintzen dut. Edo, evidentzi guztiek ondorio bera babesten dabe, zehaitxik, hor dago, pizkat analizi, kritikotasun hori, bai? Urrengo galdera bai kritikotasun bat emoten dau, analizi kritiko bat, ikaskuntza kritiko bat, pentsamendu kritiko batera bideratzen badugu, bai? Inkluso, lehen esan dako, hausnarketa bat izan alda, autoevaluazio bat. Beti be, adierazle horren inguruan. Orduan, nik autoevaluazio bat adierazle konkretu horren inguruan ipintzen badot, bai? Nik errubrika bat jarri aldot. Autobalatu zaitez honen inguruan, bai? Instalazioen egoera evidentzietan oinarrituta aztertzen du, bai? Ikasleak esan aldau. Lortu dut, hobetu dezaket eta falta zait, bai? Errubrika simple bat. Bai? Baina eskatzen badugu hori adierazten daben evidentzi bat eta hori hobetzeko, imaginau, hobetu dezaket, hori hobetzeko urrengo pausu bat, ja hausnarketa bideratzen dugu ikasliagaz. Beti be, ikusten dozuenez, goiko adierazle horren inguruan. Orduan, mapa daukogu, gaitxasuna daukoguz, adierazlia daukoguz, eta sortu aldoguna da galdera bitartez, oso konkretuak, bai? Edo autoebaluazio bat, edo koebaluazio bat egin aldugu, bai? Zuk aldozu, ebaluatu ezazu ondoko ikasle hau, zure alboko kolega, bai? Faltazako, hobetu aldau, edo lortu dau, bai? Ze evidentzi daukuzuzuk hori indabela, bai? Bale? Piskat,
hortara bideratuko genduan. Vale? Eta, karo, guzti honek ez dauko zentzurik eta zi ereduan daukogun tresna potente eta batez be, ikasteko tresna horrekin, bai? Guk askanian, erronka diseinatzen doguz, erronkak erabiltzen doguz, baina, karo, guzti hori, mapa hori, nun sartu beharko litzake, nun erabili beharko genduan, bai? Eta galdera esango litzake, mapa nun bizi da gure erronketako antolakuntza horretan, bai? Zaskanian, dauko zorra 11 pauso, bai? Identifikatzen duz, dana estotipini, esaldi guztiak gure gurpilian agertzen dira zen esaldi guztiak estoraz ipini, pizka labur bildu indoraz. Baina gitxi gora bera, bai? Taldia aktibatzen dugunean, erronka botaten dugu eta erronkagaz bat egiten dugu, parametruak eta zehazten dugu eta informazioa hor lotuta parametro horren inguruan, bai? Gero, erantzun bat erronka horreri sortzeko, pixka pentsatzeko bideratzen dugu, aurkezten dugu, aukeratzen dugu, ikasliek, Gero, exekuziora bideratuta antolatzen dabe euren planifikazioa, ejekutatzen dabe, gero emaitzak, eta gero hausnarketa bat. Baina, karo, galdera da, nun bizi da mapa? Mapa bizi da danian. Bai? Mapa bizi da danian, adibidez, taldia aktibatzen dugunean, ein aldugu gogorarazpena aurretik ikasitxako horreri, edo aurretik dakarren horreri, bai? Mapa eskura eukitza, erronka bertan agertu leikez informazio txikitsu batzuk, edo behintzat hitz batzuk, mapa horreri seinalauta. Fokua ja jartzen dugu mapa horretan. Gaitxasunakin bat eiteko, batez be, bigarren pausuagaz. Karo, lanketa guztia etorriko litzake, 3. fasetik hasi eta 9. faseraino, bai? Hor, zer ikasi behar daben, ze informazio edo ze ikaskuntza lortu behar daben, gero ze alternatiba eta ze aukerako eta dauken erronka horreri aurreitzeko, ze jarduerango daben da guzti hori, hor dago mapa, hor inguruan dago mapa be bai? Ikaskuntza jarraipena be bai, parkatu, hor dago. Ez bakarrik bukaeran, baizik eta hor erdian dagozen fasetan be bai. Orduan, hori nolabait antolatu behar dugu irakasle taldian, bai? Gure estrategizan barruan egon beharko litzake. Eta, evidentemente, falta dira zen faseetan be bai? Beti be, adierazle horrekiko eta gaitasun horrekiko, bai? Prozesuan ze pasadan, ze emaitzek erantzuten dabe ikaskuntza horreri edo gaitasun horreri, hausnarketak horren inguruan, ez togu zaten bukaera bakariken bihardik hausnarketa, porque bitxartian bebai posible bada, feedbacka bebai antolatu diraz, urrengo bideratutako konpromisuak, orduan, gitxi gora bera, mapa bizi da, ikaskuntza ibilbide hori, bai, erronka guztizan zehar bizi da. Ze azkanian, trazabilidade hori emoten gaitzu mapak. Gaitasun bat daukogu, imaginau, sistemaren funtzionamendua aztertzen dago. Gaitasun bata. Aukeratzen dugu maila bat, gaitasuna mailakatuta daukogu, hainbat ikaskuntza motetan, oinarrizkoa, erdibidekua, adibidez ezagutu, ulertu, aplikatu, ez dakiz zer, hola guzu antelatuta, baina aukeratzen dut lehengo mailako adierazle bat, bai? Adibidez, kasu hontakua. Parametro esanguratsuak identifikatzen ditu. Hau da adierazle bat, bai? Adierazle hori lortu dan edo ez jakiteko, bai? Hainbat evidentzia ja pentsauta daukat. Ikasliakin partekatzeko, ikasliak demostratzeko evidentzia horrekin lorpen adierazle hori lortu dabela. Eta nun landuko neban, bai? Landuko neban edo zein fasetan. Baina nik irakasle moduan pentsatzen dut, engotela 3., 4. eta 5. Landuko dutela adierazle horri, eta inkluso 9. horretan bebai landuko dutela, bai? Eta hori da irakasle talde baten erabakisa, bai? Orduan, ni taukan mapa,
ni daukat mapa erronketan txertatuta, hainbat gaitasun eta hainbat adierazletan zehaztuta, evidentzi konkretu batzukin lotzen dut, nik irakasle taldiak erabakitzen duten evidentziak, bai? Eta ja badaukat ze fasetan eta ze puntutan landuko duten, bai? Eta inkluso, gero, feedbacka, besti, lehen aipatutako guzti hori erabiliko neban, bai? Bale? Ze azkanian, mapa espadago, bai? Mapa ja barruan dago. Erronka pentsatzen dutenian eta mapa gazlotzen duten momentuan, erronka barruan dago mapa hori. Orduan, erabilizazuen mapa erronketara begiratuta. Ze erronkak laguntzen gaitxue mapa horretan edo ibilbide horretan dagozen gaitasunak eta ikaskuntzak lantzeko. Bai? Bale? Eta uste dut, honegaz, ja bukatzen dutela, ja bukatzen, eta pizkat idea nagusiak botaten ontzueraz, bai? Hasieran esan dutena, mapa eukitxia ez da arazoa, azkanian da, irakasle talde bakotxak mapa hori hartzia, bere egitxia, bai? Hor jarri dut match, igual pizkat boomerra naz, baina nire alabak erabiltzen da belez hori match egin da guzti horre, jarri dut match, bai? Orduan, mapa horregaz matchen bihar dozue irakasle talde moduan, bai? Eta horrek, emoten dotzue aukeria, feedbacka, hausnarketa, evidentzikin, eta guzti hori erronkatan lotzeko, bai? Eta batez be, taldian, eta rutinariamente etxen badozu erronka guztietan bardin, ze azkanin importantia da taldiak, irakasle taldiak emotia zentzua guztioneri, bai? Ze azkanian, labur bilduz, mapa bat, estrategi barik, erabilera barik, ez den dokumentu bat bihurtzen da, bai? Handagona, azkenengo bigarrena ez dakiz zer, feedbacka espadogu planifikatzen eta mapa horrengan relazionatzen ez da gertatzen, bai? Eta hausnarketa bat egiturari barik eta fokori barik, osea, mapa horren erabilera barik, kumploimiento bat izaten da, ezta? Kumplimiento bat izan biharrian, kumploimiento bat izan leike, bai? Orduan, gitxi gora bera, hau da, ma o meno, gaur konta nahi genduna, eta nahi dutena da, azkanengo galderatxu bateaz bukatu nahi dut, eta barriro sartuko gara mentimeterren, bai? Eta jarriko dut, jarriko dut urrengo galdera, zuen eskura, bai? Eta galdetzen dutzuet, zai honetatik zerren ematen dozu, zein da zure urrengo ekintza, bai? Batez bez jakitzeko, neu, espero dut, gaurko saioa, pizkat baliogarria izatia, eta guzti hori, bai? Bale, oin, behitxuko dutena da, ia txatian zeo zer idatzi badozue. Kuerria barriro, Angela, bale, hauntxe jarriko dut kuerria, venga, hemen. Behitxuko dute txata, ia galderari padago. Neko ez bi galdera, daukazu bat, Mikel Gurutxagana, eta... Bai. A ber, nun zein da galdera. Hartzen dizu agian talde honetarako agian, bai. Agian talde honetarako, agian galdera lekuz kanpo dago. Baina erronkan talde lanean bagabiltza nola lortu talde evidentzietatik ikasle bakoitzarenera pasatzeko. Bueno, horre estrategizia euki behar dozue. Osa, azkarian, askotan pasatzen jakuna, ez da? Guk eskatzen egin dugunean, txosten bat edo pieza bat o montaje bat taldian, bai? Euki behar dugu beste evidentzi batzuk bakarkakua, porque azkarian bakarkako ikaskuntza lortu behar dugu, bakotxena euki behar dugu. Eta hori nola baita aurretik pentsauta euki behar dozue. Zertarako
Zertarako eskatzen dut nik txosten bat, talde guztiak egindako txosten bat, bai? Eta ze informazio lortzen dut nik horregaz, bakotxana, bai? Osa, hori argi euki behar dozue. Bai? Euki behar dozue, nahi xan eskero, bizak, nahi dut taldian zerbait eitxia, horrek emongo hau informazioa, adibidez, taldian eindako horregaz, taldian ondo funtzionatu da bela, bai? Zango litzak, zeharkako kompetentzira bideratuta, por ejemplo, bai? Vale? Ma o menos. Maribi gerezkoa galtzotak, ez dakit zeus nire galetzia. Maribi, zer, galderarik. Lengorreak ziloia esan leike. Vale. Bai, Mikel, erantzun batzut, galderari. Bai, vale. Eta Miguel Ángel jarri dau mapa dauko zuzargaitik ez gara altxorreraino iristen. Ez dakit. El mapa. Ez dakit galderarik espadago gehiago, bueno, nire partetik eta gure, atzian hainbat pertsona dagoz, lantaldian, bai talenten eta bai gure aritu kolaboradoria be bai inguruan daukoguz. Eta besterik ez, espero dut, zuen gustoku eixatia gaurko hori, gaurko saioa. Hemen dago, taldeko estrategia sortzia, egindakua birpasatu, bai. Pizkat zentrau, estrategia edo pizkat mapan erabilera hori pizkat adosten dozuenian, ez jun dana etxera. Osa, jun ein aldo zuenera, bai. Osa, hasi, simplenetatik edo egingarri dan horretatik, ezta? Nun daukot fokua aurten, ezta? Imaginau, atorren ikasturtera begira ja azten zarie, zeia ikasliak ja eskapaten daukoguz, ezta? Pizkat horrek izango zerien, ezta? Hainbat hausnarketa egitea, partekatzia, zentzua, feedback egokiago egiten, nik animatzen zaitxuet eta batez behar, ikastetxe guztietan koordinatzailea daukozue, bai? Eta koordinatzaile horrek aritu bat dauko ganian, gutariko bat, bai italentekuak, eta, italenten inguruan gauzen guztiok, ez da? Orduan, zalantzak edo behintzat dudak eta badauko zuez, lehenko koordinatzailean ajun, bai? Eta koordinatzailea, arituari edo bideratu aldau, zuek euki aldo zuen duda horrek, ez da? Batez be bidea hori izango litzak, ez da? Así que gure partetik besterik ez, eskerrik asko etorti haitxik. Bizar gehiago, bizar beste hainbat zaio eukiko doguz. Etzi gehiago, barrizakure artean ibiliko gara buelta-bueltaka, así que nire partetik, eskerrik asko, eta ondo izan.